gaia ateratzen duzun bakoitzean, gaiz aldatzen du. Delikatua eta berezi, baino ezin joan, hortik iesi, gaia atera, ta beste aldera, ez ninduen ola ezi, ez ninduen ola ezi. Amalen bixi, sartu dala notizi, adin haundira iritsi, ama etorri nere etxera, motel txoratu alaizi, 80 urte beteta, ezin du bakarrik bizi, ezin du bakarrik bizi. Nere arduran badut partea, etxean egin diot tartea, gaia atera ta beste aldera, normala da izatea, normala da izatea. Badu bere aguantea, hori ez da bere kaltea, zabaldu zaio atea, ta bi aukera gelditzen zaizkit, badaukat borondatea, neure etxera nahiko ezpalu, neu bere etxera joatea, neu bere etxera joatea. Hauek ez dira kasu bakanak, naiz moldatzeak dakartzan lanak, nola edo ala estutu behar gure arteko harremanak, gure arteko harremanak. Zer esana iraganak, gerora datozen planak, nik beteko ditut danak, bizidan arte nere laguntza edukiko baitu amak, horita gehiago merezi baitu arnasa eman zidanak, arnasa eman zidanak.